nik esan dugu nuke, nik pandemiari begira 3 une azpimarratuko nituzke pertsonalki, ezta? Batetik, pandemia hasi zenean, ni Bilboko udaleko, zinegotzia eta alkate ordea nintzen, eta udal batetik hau kudeatzea, osasun arazo bat kudeatzea, ni neu medikoa izanik ganera, oso lan gogorra eta erantzukizun handikoa izan zen. Genuen esertxo gutxi genekien guztiok eta ere gutxiago udaletan gengo zano, baina segurtasuna mantendu behar zen, garbitasuna indartu egin behar zen, herritarrek jakimina zeukaten, aulenak zelan babestu, gero konfinamentua zetorren, asko ikasi nuen garai horretan, asko ikasi genuen udal bezala garai horretan. Ordu asko eta asko sartu genituen Bilboko udalean. Oraindik gogoratzen dut, konfinamentua zetorrela non harrapatu ginduen, udalean gaueko 9:00. Pentsatuaz, ene bada, ze Bilboko herritarrei zerbitzu ematen jarraitu behar dugu. Egunero bideak garbitu egin behar dira, egunero jendeak laguntza beharko du etxeetan, zeinbat eta hainbat jentek jasotzen dute laguntza, segurtasuna eman beharko diegu, zelan egiten dugu guzti hau. Eta batean konturatu nintzen, eta nire 94 urteko ama bakarrik bizi dena Bilbotik kanpo. Ezin izango naiz joan ura ikustera. Baina ordu beteko mugimendua daukat, bihar zer egingo dut amarekin. Karo, oso sartuta nengoen gure erantzunean, gure erantzukizunean, gure zereginean, eta bestea ere hor zegoen. Horrela, eman genuen, eta erantzuna eman behar izan genion azkarra udaletik, eta etxean ere azkarra gu bost bizi gara etxe berean, pasa izan ditugu frogak egin beharra. Baita ere, konfinamentua batan bate pasa izan du etxean, eta badakigu zein dan horiek mantentzea, laguntzea, egunerokotasunean egonda, eta gertukoak hil egin zaizkigu baita. Heriotzak bizi izan ditugu eta lagun minak galdu egin ditut pandemia honetan. Eta gero irailean lehendakariak osasun saileko sailburu izateko gonbitea edo deia egiten dit. Eta orduztik beste ikuspuntu bat bizi izan dut pandemia honen gain. Nietzako harrotasun handia izan zen baita, baina oso une zaila, kudeatzeko eta norberak nahiko nuken besteko erantzun ona eman alizateko. Ze gauza asko pandemia honetan ez daude nire esku, ez daude osasun sailaren esku, ezta? Baina erantzukizuna badago guregan, ez? Eta horrek, egunero goizean hasita, buru belarri ahalik eta ondoen egitera indartzen nau. Erantzukizun horrek.